bihotzari entzuten gabiltza zegoen laguntzarekin jaupasuek, gaixotasun kardiobaskularretarako ikerketa bildu nahi dugu, dirua bildu nahi dugu ikerketa horretara bideratzeko. Eta gaur, egun handia, jaupasuek eskerrik asko gurekin bat egitearen. Entzun bihotzari. Bihotza, taup, eurek egiten dute, lehiakideak datozelo! Pasarura! Aner Beiot, Jorge Tandoni, Biera Gaintzane, Ianer triatloia. Ba. Gabon dan hori. Claro, Aner triatloilaria desando miluzera... Poliki, bai, pulsazioa geistera, ezta? lasainator, gero iritsiko dalako jasein da zuzenata eta ja jarriko garalako. Kontzeptua izaten da askotan, Aner, entrenatu eta gero pizka soltatu, ezta? Hankak eta pizka bat, Miluza soltatzen zatoz, Bai, poliki. Ondo, Aner Rigotz, zelan zauzi, Ondo. Rigotz, veteranuek zati, Badakiz hori hori handiz edala. Hemen, zeu zailako neredu, danonak. Ja, badela beste gore bat eta da finala jokatzearen da, momentuz. Dastatu gabeko gorea. Oraindik aukera gauz, hemen dauenak aukera horiek ditu. Bueno, izango da, Aner Rigotz helburua, ezta? Finaltxu egin. Biluze azkeneraino iristie. Bueno, zer, lagunek eta zer dinoie, zuek ikusita. Gustara ongo die. Ez zuken esperantza asko horiek klasifikateko, baina... Baina, damen, hirugarren ez bai. Ederto, Aner, ez esperantza gazgatoz, finaltxue gaur? Ia, finalea heldu da... Batelenetzako ia zezi, irazten modu. Ondo? Ba, ongietorri, bikote? Vale. Jose Tandoni, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Gozo, ez da? Azea, zera gailu zen? Bai. Horrekoan, lehenbiziko saioa finalera iritsi, 400 euro irabazi ditugu. Eta honekin, bueno, azteko, uste dut ez dugula argitu, Donostian suhiltzaile bai, baina norberan non midatorren uste dut ez dugula ipatu hendik. Jose, zu? Ni hoi hartzen dikan. Ados, Andoni? Gitorri Tolosatik. Usurbilgoa naiz. Izatez, udabetarren kasta, Usurbildarra. Bata hoi hartzuarra, bestea Tolosan biziden Usurbildarra orduan. Eta diruarekin ez dakit badukagun proiekturik, momentuz 400 euro irabazi ditugulako, pintxapoteak eta ibatzen ziren, baina ez da hori izango, ez da? Bueno, zati erren. Bai. Ba, oengoz ez, bine euskalo. Ez dago zuen asmo garbiri? Nik behintzat ez. Ez geneukan, ez da lortuko gerunikane. Ja, ez zuke proiekturi jarri mai gainean, gero ez lortzeko. Esperientzia bizitzera etorri dira. Ados, eta orain txegatetuko banizue, demagun, zakua irabazi. Eta diru horrekin, ametxik betetzeko proiekturik edo? Jose? Zakua irazita. Bai? Zulo asko eta batzeko, Bai, Bale. Tolosan igual baten bat. Bankuarekin edo daukaguna. Beste, maztea eta beste iru. Bai, iru txiki ditugu, Andoni? Itzenak eta? Txiki, ja. Txiki, koskortu. Zemat urte dituzte? 14, 15, 10. 14, 15, lanak ondo, eskilaran ondo eginda, noski. Izenak eta? June Aratz eta Ilargi. Jode, eta buruz zentu bainera, Jose, zuk alako proiekturik? Oengoz ez. Lasai, gaur miluze, ea finala jokatzen dugun, eta animo egin sorteo. Eskerrik asko. Neskak ira, intzan ezen moduz? Ondo. Ongietorri, errikidea, intzan eta Jose, errikide? Oiartzarrak. Ondo? Derbia. Ondo? Ezagutzen zineten? Keba. Bitu, miluzen, ze ondo, ja pintxopete badaku nogaz egin. Ondo. Bueno, jera non dizatozu? Ondarri bitik. Eta zer zari, lagunek, pisukide? Klasekideak. Ze ikasten? Arte historia. Ze erra hori. Bai, oso. Bai? Zemakarren mailen? Bigarren maila. Bigarren mailan, da ze moduz hasi da, eta ze moduz da? Ondo, martxa hartzen, mendik. Hor zulorik tapatzeko ez dago, dena gaindituta momentuz. Dena gaindituta, bai. Eta intzan ezema klasekide eta ze giro dauzuen artien? Erki, gusta. Ze ondo. Bueno, afizioan artean besteak beste, antzerki eskolan zabiltz, jera? Bai, aurten hasi naiz Gasteizen, eta hortxe lehenengo maila. Bueno, badakizu miluz ere badela antzerki eskola bat, hemen imintzioak eta... Bai, hor entrenatuko pixkat. Ondo, eta intzane klasetik kanpozuk? Nik afizioik ez minon artea eta gustatzen zait. Ja, klasetik kanpo ere artea, eta segita historia... Ondo, katedralera joan, da bertan egon, ondo. Jera intzane ze intentziarekin gatoz, miluzera? Bera, lehenengo proba pasatzea, bintzat, eta... Astea, eta gero ja ritmo ikusiko. pixkat. Gui azuei gabon esan daia pozi daude. Eskerrik asko tortzia erren, dongi etorri. Zuei, eskerrik asko. Ba, jakizu, merezi duela, behin etorrita finalera pasatzeak, eta zakua irabazteak. Gaur, jokoan, 13.000 euro! Berriketa! Olala, esan du publikoak. Franciscanas de Montpellier ikastetxeko trapagarango gure lagunak. Hemen dikata horri. Oso no? Oso intzueti, Oso. Ia ba. Formalak, jatorrak. Ondo. Jera intzane?
historia egiten astera goazia. Irutzeko zuen historia behintzat. Lehenbiziko proba aukeratu gainera. Bai. Zertan ari nahi duzuen, ikusi-makusi tribuaren berbak, fotokumeak. Ikusi-makusi. Ikusi-makusin zuek, Bai. Aner eta Igotz zertan jarriko ditugun? Fotokumeak. Fotokumetan, bertxotan hauek, eta tribuaren berbak orduan, Jose eta Andonirentzat. Aner, Igotz, zuek Ikeara egin duzu bisitarik? Ez? Bueno, bisita hori egitea... Gerotxo hau igual. Bai, Izaten iritsiko da. zaizkizu Bai, beste momentu bai. batzu, beste proiektu batzu zuei ere. Jun zara Ikeara? Ni bai, naiz oso zalea gainera, Bikotarekin? Bakarrik. Bai. Hobe, igual, Zela ez da ere. Honek gauzek bikotean, Bai, ez. Ikea azun zeu. Bai, eta gero etxera iritsi eta hori guztia muntatu egin behar. Txirritatxo hortan aritu da, nahiko lan izan omen du. Txirritatxon bezuek ikusizuz? Bai, indarra bai, gero hortan abileziarik baduen, bertxoaren arabera esango nuke ez ez. Hackner komoda egiten du horrek? Hackner, Bai. Txirritatxner, hau etxegitzak eta oinak. Ozen, altzariak zerotik, Sortzea. hori bai dela, Pazientzia. apala dago nahiko, Okerra. bota dit ba, Iritzia. iso eta lagundu, Jartzea. ez izan hain, Itzontzia. hartu mailua eta Hiltzeak. galdu dut ta. Pazientzia. Bueno, Venga, zea zer. Bueno, foto egin alda. bai. Egin alda. 10 puntu gaitzik puntu egin alda. Ondo. Bueno, ikusi egingo dugu, hortxe, akats biak zer hori bai dela. Zientzia isota lagundu mesedez, ondo? Bale, Anerrigot, zer? 6, 60? 60 puntu. 6 puntu, 6, 60 puntu. No, 6 puntu banatzea. 6 puntu. Jose eta Andoni, ze moduz? Triboren berberi ekiteko prest. Estrainatu. A ver. Bai ez da, triboren berbetan. Zuen berbak, baratoz. Iparretoa Ego Euskal Herriko izkerarekin gatoz. Jose Andoni, denpora. Bultzatu. Sustut. Andoni, bultzatu. Pusatu. Zoria, sortea. Dorpea. Bultzatu. Pusatu. Zoria, sortea. Arras. Bultzatu. Pusatu. Zoria, sortea. Xantza. Aitzinetik. Aurretik. Biurrikeria, barrabaskeria. Kokinkeria. Batez ere. Arras. Bultzatu. Pusatu. Zoria, sortea. Xantza. Aitzinetik. Aurretik. Biurrikeria, barrabaskeria. Kokinkeria. Batez ere. Arras. Bultzatu. Pusatu. Zoria, sortea. Xantza. Aitzinetik. Aurretik. Biurrikeria, barrabaskeria. Kokinkeria. Batez ere. Sustut. Sustut, sartu da. Bai, errebotean ere egoteako Guztia baita. erabat, bai. Ondo, baina 5 lortu ditugu. 50 puntu beraz bikote, ondo. Gera eta Aintzane, zentxan da, begiak ondo ernez, ha? Bueno, zuek aukeratu duzu gainera, ikusi-makusi. Hauetxek elementuak. Makilak, kantinplora, motxila, krampoiak, kanpinden da, botak, iparrorratza eta pioleta. Gozema espediziora, denbora, jera, botak, Lau. motxila, Aintzane, Hiru. krampoiak, Bat. iparrorratza, Zazpi. makilak, Bat. ondo, pioleta, Bi. kantinplora, Bi. kanpinden da, Bost. goazen botak, 6. motxila, Hiru. krampoiak, Bat. ez, iparrorratza, Hiru. makilak, Bat. hori bai, pioleta, 8. kantinplora, Bi. kanpinden da, Bost. botak, Lau. motxila, Hiru. krampoiak, Lau.
Hori bai. Horreako dugu momentu baten, bin geratuko gara. Ondo, hasteko, gai puntu. Bueno. Anerri gotz. Olatuak esango nuke behar duela giro pixka bat. Publikoak, mintziok eta ikusteko gogorik badu? Ia ba. Publikoari zor zuen talentua hartu lekua, mesedez. Jose eta Andoni bestaldean, lehenbiziko erronda bat horreta. Hortxe kontzeptuak, demora. Bai? Bi, bokadilloa. Bi. Keinu barik, Bi pertsona, bokaioa jaten. Beste era batera, Aner. Baina, keinu hiek. Bigarrena. Igeri egin. Olatua, surf, Ondo. Atrakzio parkea. Bai, zer da? dragonkan. Oroar. Montaña rusa. Bai. Bai. Errusiarra. Errusiar parkea, bai. Errusiar mentia. Eguzkia. Ondo? Odeiak. Eklipsea. Bai. Bai. Eta? Bokadilloa, jan. Bai. Taberna. Ez? Aner? Afaldu. Otordua. Baskaria. Ez? Gosaria. Ondo, bale? Zerealak. Ez? Tostada. Amaiketakoa. Bai! Bai. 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 Bai, hori genion. Amaika horrela dierazte baino. Bai. A, Ordua edo. M, amaiketakoa. Esan da, Baskaria aurretik oso ondo, ondo, gero. ondo. Bale, bideratu dugu eta danak asmatu, Big time! Jose eta Andoni eta lehenbiziko harik eta honek emandako konfidantzarekin, aurrera. Bestera guztaldi bat, hartu lekua mesedez, Jera eta Intzane. Bestaldean, bikote, bota proposamenak lasai, Ados? Batzen, demora. Palakin, Zulo batin. Ondo? Garbitu, erratza bai. pasa. Zer da? Garbitzaia. Ze... Zabor garbitzaia. Karritoakin... Zer da, beraz? Sabor Zabor garbitzaia? Zer da? Zakar. No. Ba, bigarrena. Basureroa. Bigarrena. Gitarra. Ukelelia. Bai. Oso ondo. Bien artean hau. Ba, oso ondo. Olentze... Kangurua. Bai. Kanguru batek umia daka. Non? Barruan sartzen du. Poltsan, oso ondo. Bai. Ia, Abazen. garbitzaia non? Garbitzaia... Pasilloko Ez, garbitzaia. pasillokoa ez. Kanpokoa. Kanpoko garbitzaia. Barrinderoa. Bai, barrenderoa bai. Kalekoa, kalekoa, garbitzailea, kalekoa. Bai. Kontzeptua bizkat oro, kalekoa, pasillokoa konkretuki baino. Bai, Kale. eta gainera, astutan eukan zuzendari artistikoa imintziokan antxon da. Bai, Berak zalantzarik esan gabe. arren, bai, ez da? Baina ondo, onartuta, Bai, bai. Barrenderu bai. Bai, noski, Ondo. noski. kalean Danak, aritzen dira. iruro baina, bale. Hola, Enai aldeatuko da. Zuzendari artistikoa. Zuzendari artistikoa zela. Berezik kritikoa orain, jakin da, Jera, antzerki eskolan ere Bai. badabilela. Bai, hasi nahi, hasi berria. Bueno, Así que- segi hemen. Jera itzakirik ez. Ziniztu zugan, eta hori guztia hartu lekua mesedez. Bai. Aner eta igotz bezaldean, veteranoek zuek ere lagundu, Bai? Bixi, Anerta bixi. igotz, gaztien azari, ben garin jau. Eskerrak. Denbora. Bai, bazen. Ondo? Dantzanein. Vale. Zer? Mexikanua. Ez. Bena, zer dari? Hawaiianua, Ez. Filipinas, Jera, nola egiten da? Zakit. Brasileñua. Ez? Andra bat dantzan, Bai, zer da? Ze estilo da? Batxata ez da. Bigarna? Bai, Bigarna. txapela, Otza, ipar poluan, Ez. Hau, paintzane. iglua, iglua, Nepal bat. Ez, hotz. Tokita. lurra. Ez, hotz, gabi. Bai, hirugarrena. Bai, bazen? Kartetan Kartetan jokatu. ibili. Zertan? Musian. Bai. Bai. Ados? Musian ibili lagun. Bai. Eta? Esan duzu helen, Salsa. Bai. Salsa? Salsa dantzanei. Bai. Bai. Bueno, Eta bajata txikiera ez hori. da temporari. Hartu lekue. Eskerrak saltza. Bai. Ogia sartu dion, eskerrak Bai, saltzaia. besteak gehiago baltxa edo saltxa, baltxa. Salsa bakizu? Bailando, salsa.
Beti, Bailando beti. salsa. Berez, Ondo. berez. Aintzane gero, igual aurrena hartza egin, hartza, eta gero pelutxea, edo, hasi gara jertxe batekin, eta hauek joan dira iparpolora, pentsa. Ikuste zui ezer ez esaten dara metik, eh? Bai, noski. Bi esmatuta berroina punto! Egize da? Lehin, maiaren alde hontatik, Gure lana da imintzioga ikustea. gero asko laguntzen du erantzunak ere jakitea. Anarte igotz, erantzuna jakin barik, erogliok esan dozt, zure izateko, baietz. Zeri, ez dakigu. Bai, beran guztoko tizela. Bai, Erogliok esan dozt, Eskerrik anarte asko. igotz, bai. Aukeran hobeto. Lehenengo eroglifikoa denpora. Sakona da Euskal Herriko. Mi, Bai, taloa, bale? Erogiketegin? pitolo, Ze pi? Nola pi? pitalo, Nola pi? Ze nota da? Vale. Segi? Mitolo? mitologia. Bai, Joder. bai. Pitolo. Mi, nota, talo. Hori, hogeitzeko ordezkatzen du. Mitolo, eta hogi bat, mitologia. Oso Ja, ondo. pitologia dela beste adar bat. Ondo, bikote. Ondo. Nero klinikoa denpara. Tarta hau egiteko gailetak, Behar du... ez, Ao, hau ez. hortz, Ez. Zer da? irrifarre, Bale, labur hau. irri, Vale. du, Bale? Zema? irri, ut, Ai. Ah, Bi irri, barri ikusten genduen, bi irri dun, birrindu. Bueno, du irrin hori da. Bi irrin du. Gero enunziatuak ere beti laguntzen dugu, galletak birrindu, da hori guztia. Baina mitologia hori da, sartu da, berroita barbuntu. Jose Antoni, ere pliziko batzuk, ondo? Aurrekun ondo moldatu ginen. Nik uste dute suhiltzaileak tentsio egoeretan eta aurrera egiteko Egiten dute zen hori gaitasuna, badutenez. bai, ondo. Presiopean lan itea Noski, usatzen. ba. Lasai egon da, Bai. adrenalina barik ez da zer, Hori. eskara zer. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Iluntzean izaten dut, Nilo, ura, a ber, Logura. bai, bai. Ni egongo balitz bakarra egongo zan, gu, senyori, hori, gu. gu, lo daude, lo gu eta ura doaz, logura. Osando, bale, Zuek logurarik txandaketa oso luzea direnean? bai, Bai, Urrungo egunean. bai, bereziki. bai. Puf, Bueno, gero atxeden hartzeko ere izaten dut. Ondo, ezkara gehiagik sartu kortan, egutegia, baina... merezi dagoenari Beti. emozien alde, nahi Bai, bai, justiziaren bai. alde, Era bat, era justizia bat. sozialaren alde. Nik ere hartuko nuke, egutegia. Zuk ezin zu pasa barratik. No, ez ez. Bueno, Jetxi bai, igo ez, Jetxi? bigarren eroglifikoa denpora. Platerean gelditu da, birra, bestera batera. rabi, Bai? olivia, Rabi bat erantzunen zati. Radiolia. Oso ondo. Oski ba. Oso ondo. Birra jainko, birra rabi, kasu honetan, rabi ikusten ditugu, olivia, bi kenduta Popeien eskalagune, bi kenduta olia, rabi olia. Hau bazuek? Andoni bereziki zin gaur, Ba, ez da eroglifikotan artista naizelako, Bueno, ba, gaur bai. Zede Montre, jo txalo, puntu. Gera intzane, zeuen... Artearen historia, Bai, zeuen artea jakin nahi dugu eroglifikoetan, ia zer dan. Ondo, etxetik eta? Bai, Bai, batzuk asmatzitu. ondo. Bueno. Ondo, orduen, ia joku banda jolasean sartzen gara. Ja, ba. Gera intzane, lehenengo bat, denpora. Boxeolaria jo du, bai, Muturrean. bikain. Jo, Behiak mu egiten digu, mu hori turrean dago, Frantziako turrean, lasterketan. Muturrean jo du boxeolaria, hau pasuek. zer ditu gainontzean proposamen artistiko modura eroglifiko hau. Interesgarria. Bai, ondo. Bai. Kuadropolita, ez da? Arte garaikidea. Bai, ez da. Ondo? Gera intzane, bigarrena denpora. Zure ama ez da pertsona, hasi ekurtzen. Ar, arretan... Ez? Bestera batera? Aldatu ordena bekue. Eta Ez, aldatu ordena? Uetarra... Vale? Hasi irakurtzen. Ubeta... Ar,
undagota hori. Arrunta. Bera. Hau igual ez zaizu hainbeste gustatu, ez da? Ez, hau ez. Ez trazoan eta jokatu gara eta etzen oso fina. Bueno, aurrekoa bai. Berri da puntu, bikote. Zer da hau? Ez da ba Miguel Luzeko eskuaren etegia barra izango? Aurrera! Zerre lagunek, finantzak utziko dizkiozuna. Bai, Elixe, hau ekonomia zalea zen ikaslea, bai. Ari gara publikoa ere pixkanaka ezagutzen ondo, jende jatorra. Ane Rigotz! Aurrera ba? Bai. Lehenbiziko eskua? Bai. Jirafa bat dirudizu. Niri esan izan diate, lepo luzea. Bai, zer daba. Nor da Argazkiko pilotaria? Julian Retegi, Aimar Olaizola, Abel Barriola edo Oinatz Bengoetxea. Jo, haze lagun. Aimar Olaizola. Pankera, hartu diogu. Bai. Zeta, bokala? A. Pilotari guztokoena, igotz? Nire Bengoetxea. Bai, Bai, Oinatz. Bai, Oinatz. Ondo modatzen zen kantxan. Bai. Orain parrandan ere bai. Dale, be bai. Baita ere. Ia ba. Nari ezin zen esan edo bai. Bai, orain bai. Bai, ondo. Preskribite dau. Aurrera. Eta entzun. Bai, Bai. Ze garaiak. Nola du izena entzun dugun taldeak? Berlin Hotel, Saigon Hotel, California Hotel edo Tokyo Hotel. Saigon jote. Saigon. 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 Zauxean doni? Berlin Hotel. Berlin. Dakilen. Berlin. California Hotel. Ez duzue... Tokyo Hotel. Bai. Emo aroa bizi, Tokyo Hotel. Bai, hauek azkazela beltzen margotu eta... Bueno, bokalik ez. Aurrera? Hauetako zein herrialde ez dago Eskandinavia eskualdean? Danimarka, Suedia, Norvegia edo Alemania. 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 Osondo. Bai. Ze bokal? Ane Rigotz? O. Jirafa bat diru dizu gogoan izan, enuntziatua, eta aurrera entzun. Joan ikustera. Ona, Willis Drummond taldea, nola du izena abeslariak? Jurgi Ekiza, Juanjo Berasain, Denis Ruiz edo Roberto Mosso. Denis Ruiz. Denis? Jurgi Ekiza. Super Jurgi Ekiza. Ona, esan bezala. Oso, oso. Ez dakit armaztela, ona. Ai. Bai, Willis? Zer? Bokala? Eta? Jirafa bat diru dizu esan da? Zerbait probatzeko moduan? Ez. Ez, jarraitu. Ane Rigotz, azken erronda, Azken erronda didanok. Nola du izena argazkiko ospakizunak? Txapelgorri, Oldarte, Alarde, Farail... Alarde. Alarde. Ai, Andoni gor, tarteka izaten du. Opariak egiteko gogoa. Bokala? Jirafa bat diru dizu, Ane Rigotz. Hauxe da, azken aukera? Baskatu behar. Ez? Komoinik ez dugu banatuko? Bai? Zerbait? Ez? Bakale. Ez que lengo berbizikina. Eta, zer zan? Begiratzea gustuko duenak lepo luzea izaten du. Guk lepo luzea daukagu berez, Bai. Begiratu barekin hori, Ondo. Jose Antoni, bigarren eskua, ia komodina banatzen du, ni azten garan komodina banatzen. Zeinen ederrak dauzkazun? Nonko bandera da, irudikoa. Palestina, Maroko, Algeria, Saharako Republika. Saharako Republika. Osondo. Ele batzuk eta bokala. Entzun adi-adi. Zenbat aldiz errepikatu du nok
Lurdesek. Lurdesek. Lourdes Iriondok ez, 5, 7, 12. 7. Ez dira izan 7. Bai? 5. Aner igotz. 10. Ondo. Xabierri, akaso? I bokala. Ez. Esan bai, Lourdes! Bokala, bekote. I bokala. Ondo? Eta Jose Andoni zeuen gana gatoz. Nola deitzen zaie, traineruan, arraunlariak esertzen diren olei. Ez dut irakurriko bez? Tosta. Iri egon, Josek zalantza egin du, Tostak ondo berotute. Bai, ba. Tostartean, bokala? E. Jo, zio zer? Urrengo rondara guez? Jarraitingo du. Ba... Iantxon, lagundu, venga. Venga, irakurri. Nongo Garotari dedikatu zion kantua Vinicius G. Moraesek. Oh. Que linda, chicada. Aukerak. Rio, Ipanema, Bahia, Copacabana. Ipanema. Garota de Ipanema, certo? Obrigado. Bicaina. Bocali. Oh. Bueno, ya, listo. Bai, ondo? No. Eta aukera, orain. Azken errondara edo saiatu? Zeinen ederrak dauzkazun? Zeinen ederrak dauzkazun. Beste erronda bat? Bai. Venga, azkena. Nola du izen argazkiko borroka arteak? Samo, simo, somo, sumo. Zaila, Kontuz. Sumo. Ba, eta beste bokal batekin. Falta da. Ba, u. Ba, horixe. Bueno. Eta? Komo dina jokoan? Falta zaigu. Lore politenak Zer? dituen balkoi. Oh. Ez, balkoietan daudenak. Zerbait. Besteen? Pena? Komo inik bat ere banatu gabe, hirugarren errondara. Jera intzane, zuena daukera, Hauxe eskua. Uste duzu egun mordoa duzula, baina etzara zuhiltzailea. Zein ordulari markaren logoa da argazkikoa? Omega, Citizen, Rolex, Lotus. Bai? Lotus. Rolex. Ondo. Anerrek, Garesti mortalak anerrek bilduma egiten du. Baiza? Rolexana. Kajoi dana dako zu Rolex Bai, perzeteta. Egun bakoitzeko bat. Bokala? Jera intzane? Bai. Ze izen eskutatu diogu Mikel Urdangarinen kantu honi. Ane. Aukerak? Oso ondo. Bokala? Ah, ui, ez. Bueno, gazte izen, Mikelen taberna azungo zari, Mikelen Jakin ere ez, bazuenik taberna dago, bai. Ze handapat handakon, bai. Eta aurrera? Nola du izena argazkiko hegaztiak? Ode, merienda jaten. Ola horra, eperra, faisaia edo galeperra. Jota? Galeperra. Errotea. Eperra. Eperra? Jose Andoni? Oiagorra. Jo. Preziatua oso, Eizatzen zaila. Bai, hala diote. Bokala? I. Nahiko lan, askatzen ez da? Aurrera ba, jera intzan entzun. Osona, nola du izena entzun dugun taldeak? The Water Boys, Crystal Fighters, Foster the People edo Empire of the Sun. Empire of the Sun. Empire of the Sun. Ez. Rebotea.
Crystal Fighters. Crystal Fighters. The Water Boys. The Water Boys. The Firemans. Iepa. Bokalik ez, eta azken erronda. Bai. Nola deitzen zaio? Argaziko igeriketa estiloari, zuzenean. Tximeleta. Tximeleta. Ondo. Zaila baino gogorra. Ondo egitea bintzat. Ondo egita bai, daia bi hiru Ba, nekatu. ba. Bai. Bokala. Oh. Oh, Venga, uste bokolona. duzu egun mordoa duzula, baina... Zer? Oporra hasierak, luzeak, opor bukaerak, laburrak. Ikusten dut, Aiza? Ba! Komodina, bikote, osoko! Ba, komodina, banatu dugu bat, markagailuak zuzenean abidanok, 350 puntu lekizu izazterren, oiartzen uzurri, 200, ondarregi oiartzen, 250 eta komodina. Zein da zuzena, abidanok, zorroztu zentzumen danak, Bai. puntuak berrituguta. Anerrigotz, lehenengo erronda, alfabeto grekoaren letrak dira. Gamma, meta, alfa, mi, as, pi, omega, lu, iota, beta, zeta. Beta. Bere balioak idea. Alfa. Lehen letra hau. Gamma. Geren balioak idea. Meta. Ez zaizki bat ez. Omega. Azken letra. Gera intzane, pi. Beren balioak idea hau. Iota. Bederatzi garrana. Bi zuzen bi oker. Bai? Komodina. Komodinera beliko dugu, trukean, Komodinak dio mi, emeren balioak idea. eta taula rematatzeko aukera. Lu. Lutezioaren elementu kimikoa. Gera intzane, errematatzeko aukera. Deta. Bai, ondo! 150 puntu, Gere eta Intzaneren zat. Ondo? Oso ondo! Bigarren erronda, Parisera goaz. Jose Andoni, zebek erantzuten hasi. Paris hitza izenburuan duten kantak atera dituzte. The Chainsmokers, Izaro, The Beatles, Taylor Swift, Large Van Gogh, Txirrimirri eta Txiribiton, Edith Piaf, Ane Txegoien, Berri Txarrak, Billie Holiday, Sabrina Carpenter. Zerrenda eklektikoa. Txirrimirri eta Txiribiton. Nola dio abestiak? Paristina Torren, ez? Zalantzari gabe, The Greatest Hit. Gera intzane. Izaro. Amets gozoak izan. Eta bar. Ane Rigotz. Sabrina Carpenter. Bai? 2018an argitaratua? Billie Holiday. April in Paris, abestia. Gera intzane. The Chainsmokers. The Chainsmokers taldeak Memories disko barruan badu, kantu bat. The Beatles. Ez, hauek Londres eta bai baina, Manchester eta baina. Edith Piaf. Bai horixe, Gera intzane. Taylor Swift. 2022an estreinatua. Bazken zuzena dago. Taulan bi zuzenak dira eta bat zuzena da bi okerrak. La Oreja de Van Gogh. Paris. Bai horixe, 150 puntu! Eta hirugarren erronda, Gera intzane, zeuek hasiko zarete. Japoniakoak dira. Ninja, sakea, kung fua, sumoa, kimonoa, samuraia, fensuia, manga, kimchia, geisha, katana. Katana.
Espata zauna. Kung Fua. Arte martzial txinatarra, bikote. Jose Andoni. Samuraia. Jauntxoen zerbitzupeko militarrak. Jeraintzane. Hauek. Sakea. Edari ezaguna. Jose Andoni. Sumoa. Bigarren ez? Artu da, ondo? Beste edari bat, sumoa. Naranja sumoa! Zer nahi, kikela. Jeraintzane. Manga. Denpora larne eusuekaz. Ondo. Jose Andoni. Geixa. Eta gitzia, horre. Gaitxo eta gitxia. Jeraintzane. Kimchia. Bueno, hau da, zuek lasai jokatu alzierako, ez pentsa hemen errezote faltianik, Korearra, bikote, kimchia, korearra. Jose Andoni, venga, guazen. Kimonoa. Bombero bat kimono eta guzti, Epa. Eta venga, osatu egingo dugu, planto ez. Venga, osatu. Osatu. Feng Shuya. Fenshuia? Ninja, hobeto, Ninja zen, ondo haupazuek. Marka gaiuak, 330 puntu. Anerrek eta igozek. Bosten 330 Jose eta Andoni. Jeraintzane 380 haupazuek. Anerre eta igotz, alegindu araba gaurkoan ere, Bai. Baina, hirugarren saioan etxera, tamalez, finalik bat ere dastatu gabe. Ja. Hori Bueno, bai. ala ere, miluzen 3 egun asko, ondo dago, Finalik eta dirurik ez, baina etxera zer daramagu igotz. Ze ikasi dugu, ze ikusi dugu miluzen. Zer ondo pasadula, Bai, Miramon ezagutu. Miramon Hori da. ezagutu. Bai. Eta barrutik ikusi, gotzek esaten zuen, betirik miluza ikusten, eta orain Bai, barrutik ikusitxe, hori da. ezberdin gauzepe bai? Bai. Aner, orain triatloian, taldekako triatloian bezala, erreleboa eman, beste bi taldekideri edo? Bai. Darozela eurak. Beixe. Zuen bezain jatarrak badira gu pozik. Hau pasuen, Bikote, eskerrik eskerrik asko! asko! Garai, zailak gogorrak, beterano entzat miluzen, denak etxera bidaltzen ari gara eta, Jose Andoni, zuek ondo? Badirudi bai. Badirudi. Momentuz ondo. Itxura guztien arabera, ondo. Oso diplomatiko, ez da, arrokeriarik gabe. Hoi da. Sendo, arrokeriarik gabe, ala behar dugu. Jera intzane, zuek ere pozik, ez da? Oso, bai. Helburen artean, batez Helburua ere aipatu beteta. duzu hau. Bai. Aurrera egitea. Hoi da. Lortu dugu. Orain zer datorren? A ber. Sokatira. Sokatira. Ah, bida. Sokatira, proba, gogorra ez dugu esango, baina erne egotea komeni. Bai. Zuek erantzuten lehenak hartu lekua, eta goazen sokatirara. Denbora. Zeintzuk dira Bilboko Orkestra Sinfonikoaren siglak? B-O-S. BOS, bos, bai, ondo. Ze kirolengatik da ezaguna Naiara Irigoien iruindarra? Eskubaloia. Mendi lasterketak. Futbol profesionalean, zelaiaren zein zatitan dago zirkulu handi bat? Erdian. Bai. Ze euskal lurraldetan dago Arama? Araba. Gipuzkoan dago. Ze talderekin elkarlanean kaleratu du Ane Lukinek 5 minutua bestia. Paso. Nogenekin, Shakespearen zein antzezlanetako hitzak dira izan ala ez izan. Romeo eta Julieta. Hamlet. Zein elkarte artistiko antolatzen ditu besarkada sariak? Paso. Euskal aktoreen batasunak zein kontinentetan dago Siberia? Asia. Asian dago. Urteko ze hilabetetan egiten da Behobia Donostia lasterketa? Azaroan. Oso ondo. Zenbat esfenoide hezur dauzka gizakiak? Paso. Bat. Norekin batera aurkezten du Oize Dermaiok top gaztea? Oian Begarekin batera. Jeraintzane, lanak oso ondo eginda. Bueno, sokatiran ezin eutxi, presiori, ze moduz? Ondo. Hasiera baino beto? Bai, ya está. Eta urrengoen, Hurrengo jaleku lasaiago. hartuta, Bai, erdiko bai. leko txuen asko zabeto egongo Bai. zaile. Haupan eska! Horikote! Jose eta Andoni, bigarren ez jarraian, finalean, erreleboa izango da, ezta? Esan nahi dut. Hautagaiak asko. Baina, suhiltzaile parkea orain utxik eta ez dago.
Ez ez. Bestela jendeak ezkatuta, Honek sokatiran, bai, honek, karo, ataten zunien. Mangeri eta... Mangerita. Ohituta zaudete. Ohituta dauz. Posturara, bai. Claro. Ota, igual parkean orain atxeden hartzen ari diren lankideak ere, zuei begira jarrita. Falloak ateratzen ari gara, seguro. Bai, Hombre. Ja, etorri dizuek ere, Iazki prest. Patata tortilla erraten. Hola, zeuri begire. Afaltzen zuieta bertan? Bai, karo. Bai, klaro. Bueno, entzun parkean ere, gaur, irabazeko aukera baitago, Joxek eta Andonik irabazi litzakete, 13.700 euro! Ondo, publikoa ere begira, publikoa oso fin, Franciscanas de Montpellier, ikastetxetik, Rafagara Molauna. Eta adi etxekuek batez be aplikazio hartzen, hasi egingo horrelako, eta alkarrekin konektatzeko momentua. Iritsi da. Jose Andoni, ez dakit, bueno, hau sekulako ikuskizuna izan da. Ginot, politika jarraitzaile, bai hau politika, hau da ja, mundu maila, showa, hori da. Urtarrilean zein egingo du, Amerikako Estatu Batuetako 47. presidente moduan Donald Trumpek. Hauteskunde kanpaina ikaragarria izan da. Bat, Bidenek utzi, Kamala Harris ikri, gero berak irabazi, gero euren arteko kontu guztiak. Bueno, kontua da, badakizue, eta jarraitu baduzue, etortzen dietarteka famatu batzuk, publikoki esaten bati botu emon bestiri ez, bai? Bueno, bakarren bat, a ver. Bai, bakarren bat. Egin dezagun jola etxian adiranok, Amerikako Estatu Batuetako hauteskundeetan Donald Trumpen alde agertu dira denbora. Spike Lee, bai edo ez? Robert De Niro? Kanye West? Rihanna? Johnny Rotten? Schwarzenegger? Elon Musk? Jane Fonda? Mike Tyson? LeBron James? Ariana Grande? Egiaztatu egingo dugu? Bi katz bakarrik. Johnny Rotten probatzea dut. Probatu. Egiaztatu. Denaz? Akatz bakarra. Egoin zein da. Bai. Beste bat, ez? Bai. Infondo nuen. A ver, probatu. Bi akatz. Infondo ondo akau. Rihanna igual. O Robert De Niro. Ez txikit. A ver, guazen pentsatzen demora zikau. 30 segundo, bai. Kenji Westek bere partidu ostutata zula, tío. Pero, claro, bere alde zeolare bai, nare batian. Boi, Dute. Lanerako 15 segundo, egiaztapenak amaitu ditugu. Zein. Kenji West. nik etzak atarraztik egin nahi dekena. Venga, ahora se va. Jose eta Andoni, urrezko galdera. Amerikako Estatu Batuetako Atlanta hirian jaio dira bi, zeintzuk, denbora. LeBron James. Bai? Batzi segundo. 5 segundo. Nik ez. Zemouz? Ba, justu jarri duzu ez genek iskinak. Onik ez nek iskinak bintzat. Itxura txarrik ez du izan, adere? Ez ez, Joseen kontua. Robert De Niro. Apurtxubet. Jakinda. Bai. Ez ezko ere muan. Zuzena da? Estatu Batuar demokrazia suntxitu nahi duen paliazo gisa definitu baitu. Trump. Gizon oso, bueno... Komprometitu bat. Bai, da jantzia eta aurrerako ja, eta bla bla. Rihanna! Not! Ba, eta segulako xeistra izan dute gainera,
Trumpek esan du Rihannak ez duela talenturik, Rihannak esan du Trump arrazista dela, bietako batek arrazoi du. Schwarzenegger zer? Ez ez. Bai, Kaliforniako gobernadore errepublikarra izan da bera, baina kasu honetan Kamala Harrisen aldeko bozka iragarri zuen. Kennedy tarbategaz ezkondut egon zan, naiz eta Kennedy tarrak orain sartuta dauden Trumpen ejekutiban, bla bla. Jane Fonda aldatu dugu eta ekarri dugu, ez ezko eremuan. Aktivista oso ezaguna, Jane Fonda. Aldaketa klimatikoaz berezik kezkatuta. Hala esan zuen, ez dugu ezer aldatzeko aukerarek izango Trumpek garaituz gero. Ariana Grande abeslaria, zuzena da ez ezko eremuan? Justizia sozialaren eta berdintasunaren alde, bere hitzak dira, Kamala Harris babestu du kantariak. Mike Tyson, bai ezko eremuan? Perfilak behatzi jo. Eta tatuajeak ere bai. Oso ondo. Trumpen alde bai. Bueno, gizon hauen eskuetan egongo gara, Elon Musk. Bai? Oso nabarmen bere alde, kasu batzuetan era pizka patetikoan ere bai. Bueno, eta agindu egingo du, Po! Diru asko Kanye daukata. West, bai ezko eremuan. Beste gizon bat, ze kasualidade. Kanye West, eta Josek aipatu du, bere burua ere aurkeztu zuela 2020an, eman botoa niri, ni izango naiz, Estatu Batuetako presidente. Bueno, atal hori itxita, orain esan dugu Donald Trump, babestuko duela. Johnny Rotten, beste abeslari bat. Eta abeslariak esan zuen tontoan nintzateke bozka Trumpen alde emango ezpanu. Ja, eta munduen aizu apurtu, eta orain, bueno, bai, bitu, mundu apurtzeko era bat, pankizateko era bat. LeBron James, ez ezko eremuan. Seme alaben eziketaz kezkatuta, hori azpimarratu du, Kamala Harrisen alde egin du berba berak. Bueno, azken momentuan aldatu dugu Spike Lee, eta zer gertatu da hemen. Zinemagile aldatuta baiezkotik ez ezkora akats bakarrarekin. Bostonetik, milara! Noski babikote amaikakoa! Zuzen osatuta, Jose eta Mani, 1000 euro gutxienez zuena dira. 1000 euro! Jose Andoni, barrikurako bidean kokatu gara. Lehenengo pausu eman dugu eta pausurik zaiena, esango nuke, urrezko galderaren erantzuna be asmatu behar da, eta erantzun bikoitza. Amerikako Estatu Batuetako Atlanta hirian jaioak dira 2. Ez dakigu? Nik ez. Dona, izan da? Hau. Donald. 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 Jose eta Andoni, 1000 euro eta Sakurako bidean kokatuko gara. Adi danok etxien, 1000 euro horiek, 13.700 bihurtu daitezkelako. Erantzun bikoitza, Johnny Rotten, LeBron James. Jose Andoni, erantzun zuzena da. Epa! Spike Lee eta Kanye West behar denituen, Jose eta Andoni, baina 1000 euro gehituta, 1400 denera. Gertuago dago zakua, segi horretan bikote, hau bazuek. Segi! Mundu aldatzen zuek, bai, 1000 ikusi eta asko sobeto. Mucho bat!